HJS Automation International gara zentzen txinean. 15 urteko esperientzia automatizazio industrialean. Hau da gure lineako prentsa fitxe makina. Sartu konektoreen tin malguak edo zurrunak PC-ban. Ez da soldadurarik behar. Doitasun handiko presioa sentsatzeko sistema hartzen du. Presioaren denbora errealean bistaratzea. Fidagarria eta funtzionatzeko erraza. Irtenbide pertsonalizatua eskaintzen dugu. Ongi etorria dugu zure kontsulta.